Esan dut barruntz. Bai, esan dugu. Ba, guazen irakurtzea rezeta, ez? Rezeta irakurriko dugu. Lau osaiagetatik hasiko gara lehengo almendrakin. Zein almendra? Almendra irina. Hori lehenin dugu guk, txikitu almendra. Botako dugu dana platera, bale? Araña aplastako egun, mantekila eta guztiak kutxarakin platereak, bale? Pero honekin gaietak indarri, Bain, harriz. Hariko dugu pelota papel gainean? Zure hau zen dugu, eta balea hori izin gehiago. Andana katadien? Polita bertego zaizu nahi baino. Oso pinta goxo. Borobil. Aplasta eta jongoga, bale? Zagaten forma bilatu arte. Osako bizka gehiago, eta berriro erdibitu. Batzuetan fin-fina utzi dezu. Oso, ondo. Chocolate pixka batako dugu? Ez baino Chocolatea, chocolate pixka Primeran, Koko azukrekin. desastre total. Estela? Ahora viene más a meterlas, ¿no? Supongo. Maialen ese. Harri eta Laia. Otxe, badria. Lider, atxe gabe. Zuza atxekin. Zurek izango dira. June Berasa. June Berasa dago parkean, bai, eta dituna. Hora, kantzamazkia, geratu izu. Maialen, Nerea Fernández.